Arratzaldeon, arrazate. Benetan jende mordoa dau, ekitaldixe jendetzu edala ez neuken dudarik. Holako beste ekitaldi batzutan ere tokatu zait, aukera izan dut hitz egiteko. Kanpaina osoan zehar, Bilboko Areatzan, Beken, atzo bertan Bermion. Ekitaldi jendetzuak izan dira, unkigarriak denak eta garrantzitsuak nola ez. Baina niretzat, ulertuko duzuenez gaurkoa da ekitaldirik bereziena kanpaina honetan. Zirrara berezia sortzen dit nire herriko bizilagunen aurrean hitz egiteak. Naiz eta, jada ohitura hartzen hasi naizen ekitaldi guztietan egotaitik, eta herriz herri eta auzo ibiltzeak, nobedade gehiegiri ja ez daukan. Baina beti errespetu ematen du bakoitzaren herrian hitz egiteak. Hemen azken finean denek ezagutzen dauzu eta. Beste toki batzuetan, komunikabideetan agertzen garelako edo, ospetsuak bezala, izango bagina bezala tratatzen gaituzte. Baina argi dagoena da, gaur niri hemen horrek arrasaten ez diala balio, ospe eta antzerakoak utzaren urrengo daudela gaur hemen. Eta beraz, izan behar den moduan gainera, garrantzi gehiago emango diozuela esandakoari. Hala ere, ez daukat arazorik, ez daukago inungo arazorik kanpainan gabiltzanok, zen eta kanpainan esandakoa bete egingo dugula argi izan oso ondo zehaztuta dagoelako dena. Konbentzituta ekin genion bildu osatzen dugun guztiok eta gizartetik jasotzen ari garen elkartasun eta babesak bide zuzenean gaudela esaten digu behin eta berriro. Egunero dakigu bide zuzenean goazala. Euskal Herriko gizartearen gehiengoak, abertzalea eta aurrerakoia bezala definitzen du bere burua. Eta duela urtebete arte bizi genuen egoera politikoak gainditzeko grina dugu gehienok. Abertzale eta ezkertiar bezala ditugun nahiak asetuak ez daudelako. Eraikuntza nazional eta sozialaren arloetan aurrera pausoak nahi ditugu. Nire belaunaldiko gizon emakumeok, gure seme-alabak, bestelako Euskal Herri batetan bizi daitezen amestu izan dugu urteetan. Gure seme-alabek guk borrokatu behar izan ditugun guztia errepikatu ez dezaten, orain dugu aldaketaren aukera. Benetako aldaketa egitea gure esku dago eta guztion ardura da aukera honi alferrik galtzen ez ustea. Euskal Herria askea nahi dugula esan eta nahi dugu, eta askeak diren pertsonez osatua nahi dugu. Askeak zentzu guztietan, beraien eskubide guztien jabe, pertsona guztion eskubide guztiak betetzen diren herrian bizi nahi dugu. Giza eskubideak eta baita eskubide politiko, zibil eta sozialak betetzea nahi ditugu. Guk bestelako egoera bizi izan dugu gure bizitza osoan. Horregaitik, hauteskundetara aurkezten diren gainontzeko indarrek eskaintzen dituzten formulekin egoera ez dela aldatuko jakin badakigu. Eta hori kasurik onenean, zeren egoerak aurrera egiten ez duenean atzera egiten du beti. Baina hori guk dakigun bezala, beste batzuek ere jakin badakite. Eta badakite beste gauza bat ere. Bai Arrasaten eta bai Gipuzkoan lehendabiziko indarra bildu izango dela. Hori badakite, guk dakigu eta beste batzuek ere badakite. Badakite horrela izango dela eta horregaitik ari dira eskutatzen egia adierazten duten inkestak. Badakite horrela dela eta horregaitik urduritasunak sortutako erasoak. Zertara datoz bestela PNV-ek atzo bertan hemen Arrasaten aipatutakoak, Bilduren artile matasa korapiloz beteta dagoela esan zuten atzo. Aniztasuren simboloak horrelako kezka sortzen aldio PNV-ri? Ez da izango aniztasunak berak sortzen diola beldurra? Ez da izango ezberdinen artean biltzeko konpromisoak agerian uzten duela PNV-ren benetako beldurra ez dela Euskal Herria PNV bera baizik?
PNV-ren urduritasuna gero eta argiago nabari da egunez egun. Gordeta dituen inkestak ez dira gustokoak dirudienez, baina gu hor gaude argia eramateko tokia guztietara eta esan beharrekoa esateko eta jendeak jakin dezan. Hori gure lana da eta egingo dugu dudarik gabe. El efecto Bildu es una realidad que nos ha hecho ser capaces de responder como pueblo a la estrategia del Estado que nos niega el derecho que tenemos a definir nuestro futuro. El soberanismo unido tiene tal potencial que estamos consiguiendo mover los cimientos del Estado, que va a tener que rendirse ante la evidencia de que no puede seguir negando las reivindicaciones políticas que por vías exclusivamente políticas y democráticas están siendo apoyadas por la mayoría de la sociedad vasca. Estamos dando los primeros pasos de una nueva fase histórica que vamos a desarrollar en su totalidad, que nos llevará a una situación de paz y normalización verdadera y a una democracia real. Bai lagunok, aurrean duen erronkaz ohartu da euskal jendartea. Horregaitik bildu ginen milaka lagun Bilboko areatzan hile honetako 6an eta beken aurreko larun batean. Gizartea inoiz baino aktiboago dago. Herriz herri eta auzoz auzo kanpaina egiten dihardugu eta egunero lortzen ditugun atxikimenduak gero eta gehiago dira. Artile matasa handitzen dijoalarik. Oraingoan posible dela ohartu delako, oraingoan aukera gure eskuetan daukagula dakielako. Bilduren sorreraren eraginak begibistakoak dira eta gure etorkizuna ukatzen digun estatu estrategiaren aurrean herri bezala erantzuteko indarra erakutsi dugu. Indar soberanisten arteko elkarlanak estatuaren oinarriak ukitu ditu. Estatuak badaki ezin dituela betirako ukatu bitarteko politiko eta demokratikoen hautua egin duen independentismoaren aldarrikapenak. Fase historiko berriaren lehenengo urratsak ematen ari gara eta fase honetan behin betiko bake eta normalizazioa eta benetako demokrazia lortuko ditugu. Lan horretan zuen laguntza beharko dugu berriro ere. Gizartearen babesa ezinbestekoa izan da Bilduk inpugnazioen amesgaiztoa gainditu zezan eta orain ere hala izango da. Hemen zaudeten gizon eta emakume bakoitzari zuei banaka-banaka deia luzatzen dizuegu. Bilduren mezua zabaldu herriz herri, auzoz auzo eta kalez kale. Eta gogoratu, egoera aldatu nahi dugu eta horretarako denon bozka beharko dugu. Euskal Herriak ezkerreko soberanisten eta abertzale aurrerakoien sostengua behar du datorren igandean hautestontziak bake eta normalizazio prozesuaren aldeko botoekin betetzeko. Indar politiko guztiak bazterketarik gabe prozesua sendotu eta garatuko duen mahai baten inguruan esertzera bultzatzeko. Eta horretarako denon laguntza beharko dugu, zuen bozkar beharko ditugu. Eta bukatzeko, gauza bat argi, maiatzaren 22an, dudarik gabe, gizarteak ongi erabakiko du eta Inaxio eta Martin izango dira urrenez urren Arrasateko alkate eta Gipuzkoako diputatu nagusi. Bildu Arrasate, Bildu Euskal Herria, gora Euskal Herria eskatuta!